Orduan ondo iruditzen bali mazaizue, bikek erretiratuko ditugu, eta pasako gara gobernu organoen kontrolera. Eta hor dugu, 22. puntua 2022ko dekretuak, alkate dekretuen berri emateari buruz, ez dakit baden galderarik edo konturik, aipatu nahi denik. Ez? Bai? Bai, Txomin, zure baimenakin, guk galdetu nahiko genuke 2022/2012 iraiak bian Alarde Fundazioak Hondarribiko alarde antolatzeko baimenan dekretuaren inguruan. 25 urtez da dekretua aztertu, beraz, utziko diazue behar den denborarekin zalantzak eta galdetzen, gainera, gaur egia da, ez dugula hitza gehiegi hartu, neurri batean baita ere tartetxo hau edukitzeko. Eta dekretua aztertzen sartu baino lehen, igual ikuspegi orokor bat euskararen inguruko erabileraren inguruan, ez? Ez da dekretu bakarra akatsak eta ikusi dituguna, baina benetan lotxatu gaitu honek. Ekarriko dut adibidez dekretuan bertan testualki euskaraz kontuan izan da 2019ko abuztuaren 12an eta 58.08.03 zenbakiarekin horrela jartzen du. Baina espainolez aldiz, resultando que con fecha de 29 de julio de 2022, R. 62 ezberdina da. Euskaraz 2019ko alardearen antolaketa hitz egiten du, eta espainolez organización del alarde desde el 2022. Eta, asko daude. Gipuzkoako gobernu ordezkaritzaren 2019ko uztailaren 15ko ez dakiz zer. Bazakit. Egia esan, data guztiak mantendu gaizki daudela, o bintzat asko bai. Hor, pentsatzen dut, teknikariak ez dira fin ibili edo hankasartu dutela, baina hala ere uste dugu zuk sinatu duzula zera hau, dekretu hau, alkate jauna, eta bintzat egokia irutiko litzaioke hurrengoetan ere jarraitzea pixka bat euskararen erabilera hori. Beraz, hori euskararen alorrari begiratuta orain sartuko gara edukietan. Eta edukietan, ez dakit, aztertu dugu xe eta ikusten dugu ez dela dekretu bat ere neutroa. Baimenak emateko testu neutro bat, testu eta hitz egiteko esapide eta kontestu neutro batean ematen dira baimenak, baina ez da bat ere neutroa eta gatazka hontan matxisten alde egiten duen dekretua dela uste dugu. Udalaren txostenean jasotzen diren aipu batzuk ekarriko ditugu esan dako hau ilustratzeko. Beraz, aipatzen den denboran eta tokian, hau aipua eginda, alardeak eta Jaizkibel konpainiak egiten dutela, eta hori ekidin behar dela ordena publikoa zaintzeko. Urteak dira, konpainia eta alardeak kaletan bat egiten dutela, eta hori ikusi dugu guk behintzat eta haien artean ez da sekulara arazorik egon. Erasoak espaloitatik etorri dira, eta hori ertzaintzak ere badaki ongi. Eta beraz, horregatik egiten du udalak erabakitzen duenaren kontra. Beste gauza bat ere badio, parte hartzaile kopuru alde handia dagoela Alarde Fundazioa alardearen eta Jaizkibel konpainia desfilearen artean. Hori ekartzen du dekretuan. Eta hemen gauden guztiok badakigu Jaizkibel konpainia bat besterik ez dela. Ez duela sekula alarde bat antolatzeko asmorik izan, eta gehiago esango dizuet, alardeko konpainioa handiena da. Eta urtetatik urtera handitzen doa. Laster arazo bat izango da, horrelako konpainia handia bat eukitzea, kudeatzeko musikaren aldetik, arduradunen korpuru aldetik, hala ere,
konpainia handiena izan da ere irakurri behar dugu ez direla nahikoa. Hau ere badio. Askoz lehenago, milaka ikuslek okupatzen dituzte hiriko kaleak, Alarde Fundazioa alardea pasatzen den tokietan. Ikusle horietako gehienek alarde tradizionala deiturikoaren antzezpena ikusi nahi dute. Ordu berean eskatzen dutela ikusle gehienek ikusi nahi dutenaren kontrako desfilea. Beharrezkoa ez den irtenbide erraza duen arriskua ekarriz. Eta hau da, baimen bat emateko erabiltzen den, ez dakit, hitz egiteko modua. Orduan, honen inguruan, 3 gauzatxo nahiko genituzke aztertu. Lehenengoa da, ea noiz demontrekin dion udalak, 2 edo 3 egun lehenago, kale gazterretan egun eta gau espaloietan, espaloriaren erabilgarritasuna ekiditen duten gaztetxoen aferari. Bigarrena, zergatik deitzen diozue kontrako desfilea? Zer da kontrako desfile bat? Hondarribiaren setioa eta sufrimendua aspatzen duen desfile bada, Jaizkibelena? Du, oso ongi ulertzen. Eta 3, Jaizkibel konpainiaren desfilea, kale nagusian ikusi nahi dutenak, ze hoiekin zer gertatzen da, besteen eskubidea baino gutxiago dituzte? Ez dakit, gainera ez da hor bukatzen, kontua, eta hau ere irakurri behar dugu. Alarde tradizionaleko partaideek goizean 2 alarde egiten dituzte, bat hiriko kaleetan, zehar, eta bestea Guadalupeko santutegiko belardegietan. Han Ama Birjinari hitzemandako botoa egiten da meza eta bar, eginez, denbora tarte eskasa izanik, 2 alarden artean. Denok badakigu hemen gaudenok, Jaizkibel konpainia ere aspalditik bertaratzen dela Guadalupera. Orduan, bazakitezu oso ongi ulertzen zertara datozen horrelako hitzak. Ez dakit. Zentzuak guri guzti hau, gure udalak asmatu du, Jaizkibel konpainiari eskatzen duen ordutegiaren kontra egiteko. Azkenean, ertzaintzaren txosten batek ordutegiaren afera zuzentzen du, eta berean arte ezarritako ordutegia ezartzen da, ez? Hori bai, euskaraz abuztuaren 23an bidaltzen da txostena barren saietik, baina espainolez abuztuaren 31an. Pixka bat teknikoa jarrita, eta jake abenduaren 23ko 10/2025 legea aipatzen dela, eta ez naiz hemen gehiagik luzatuko, baina batez ere lege honen inguruko irakurketa egin dugulako udalbatza honetan, baina aipatzearren 2 puntu, 12.2 eine, bertan esaten du errespetatu egin behar dela gizon eta emakumeen berdintasunari buruzko araudia, eta 22.2 artikulua, ez? Baldintza horiek edo sarrera ukatzeko eskubideaz baliatzea, ostera, ez dira aitzakia izango, bereizketak egiteko erabiltzaileen jatorria, jaiolekua, arraza, sexua. Kasu honetan hori da dagokiona. Beraz, ezakit ongi baliatzen den lege hori. Eta, plano propositiboago batean edo aipu hau ere egiten da. Konpainia edo unitateen konposaketa legeak agintzen duen moduan eratutako elkarte pribatua izanik, udal administrazionek ez du horien konposaketa fiskalizatzeko ahalmenik. Zehazten dutela antolatzaiek gizonezkoak soldaduen paperean eta emakumezkoak kantinerenean. Eta hori, gertakari historikoari egokituta dagoela, non milizia foralen kidea gizonezkoak izaten baziren, milizia foralak edo botoa betetzea ulertu, interpretatu eta antzesteko egon daitezkeen beste moduak errespetatuz. Gertaera historikoen ikamika horretan ez gara sartuko, baina udal dekretuak aditzera eman nahi du ez, udaletik ezin dela ezer ez egin.
hor dago, adibidez, Donostiako adibidea, ez? Donostian elkarteekin sortu zen gatazka edo arazoa, eta modu ausart eta arduratsu batean ekin zioten. Gaur egun Donostian denok ezagutzen dugun danborra da elegante hori ospatzen dute, herritar guztiok konten eta elkarrekin. Eta, ez dakit, beste aipu bat ekartzearen, azken batean ulertu behar baita, baimentzeko eskatzen duten ekintza hau, ez dela inolako monopolioa Hondarribiko udalerrian, eta ez duela besterik menperatzen. Ez baitu eragozten beste pertsona fisiko eta juridiko batzuek helburu berdinarekin, baina beste osaketa eta egitura desberdinarekin ekintzak antolatzea. Ez dakit hori den udal gobernuak egiten duen proposamena, alegia bi alardeena, hori da behintzat Alarde Fundaziotik azken aldian aipatzen dena, eta guk ez du uste, bide horretatik etorriko denik konponketa. Eta, hau pixka bat esplikatzeko gustatuko litzaigu horrela modu argiago batean edo aztertzea kontua. 1638tik auzo berriak sortzen joan dira, eta auzo horietako biztanleek Hondarribiar guztiona den ondarea den alardean bere ekarpena egiteko konpainia berriak sortzen joan dira. Auzo berri hitzaile esan zu zerbait berria zara, ez? Zertan ari zara hemen gauzak aldatu nahian, ez? Ez zaila esan beste osaketa bat edo beste egitura sortu behar dutela, edo hemen ez dutela lekurik, zurro xamarra ematen du. Auzo berri horiek, egin bezala, gure herriko emakumeek ere, bere herriko jaietan parte hartzeko eskaera egin dute. Eta beren herriko ondarearen parte hartu eta ekarpena egin nahi diote. Alardea, ondare inmaterial bezala ulertuta, bat eta bakarra da. Eta hori Hondarribiar guztiona da. Txostena irakurtzen jarraitzen badugu, beste kontu bat ikusten dugu. Eta hala dio, kontuan izan da, emakumeen eta gizonen berdintasunerako otsailaren 17ko 4/2015 legearen 3.1c artikulan honako hau adierazten dela. Ez dira, sexuaren ziozko bereizkeria kontsideratuko justifikazio objektibo eta zentzuzkoa duten neurriak emakume eta gizonei tratamendu ezberdinak badakarte ere. Aipu hori, hemen esaten badu ere, otsailaren 17ko 4/2015 legetik hartua dela, martxoak 3ko berdintasun lege berriaren 1/2002 legean berdin ekartzen du. Kontua da, esaldia ez dagoela osorik, esaldia moztu eginda. Eta zuen baimenarekin osorik irakurriko dut. Hala dio, ez dira sexuan oinarritutako diskriminaziotzat joko, justifikazio objektiboa eta zentzuzkoa duten neurriak emakumei eta gizonen tratamendu ezberdina ematea badakarte ere. Hori da dekertuan egiten den aipua, baina jarraitzen du. Neurri horien artean, helburu hauek dituztenak sartuko dira. Emakumeentzako ekintza positiboa. Sexuei arrazoi biologikoengatik babes berezia eman beharra. Eta gizonezkoek etxeko lanetan, pertsonen zaintza eta tratu eta aukera berdintasunaren aldeko lanean parte hartu dezaten sustatzea. Hemen artikuluak jarraitzen du, ez dut osorik irakurriko, baina eskatuko dut baiaktan jasota edukitzea, zeren bialduko dugu kopia bat. Eta, hemen ikusitakoa, uste dugu behintzat 3.1c artikulu horretan kalean arinkeriaz diskriminazio positiboa deitzen zaion horretaz ari dela. Guri lotxagarria egiten zaigu artikulua modu horretan eta
leku horretan moztea, zeren ezakit uste duzuen Alarde Fundazioak emakumerekiko diskriminazio positiboz jokatzen duela, baina gu bintzat ez dugu lertzen zerratik txertatu den legearen aipamena. Eta, neutrala ez dela ondorioztatzeko azken aipu bat. Kontuan izan da kale nagusiko bereizkeria Jaizkibel konpainiaren partartzailetza alarde tradizionalaren ikusleen arteko denbora lerroan aldiberekotasuna ordena publikoaren gorabera ezberdinen iturri izan dela, ulertuz denbora aldiberekotasun hau saiesteko balitz, esaterako goizean 2022ko abuztuaren 31ko datarekin udaltzain buruak bere txostenean jasotako proposamenaren arabera, goraberak izateko aukerak nabarmen gutxituko lirateke. Beraz, hemen egiten zaiona da, azkenean ertzaintzari hor bat bialdu. Barne sailak ez du kasurik egin eta bere txostena eman du, baina hala ere, badekretuan ekarri nahi izan da, batza dutela doz. Ez dakit. Ez da oso elegantea edo. Eta bukatzeko galdera pare bat egin nahiko genituzke. Urtero Gernikako arbolatik pasatzean ikusten dugu alardea formatzen. Baina badirudi, Alarde Fundazioak 25 urte eman dituela formatu nahian eta ez duela lortu. 25 urte, baimenak, aseguruak, kontu korronteak, aurrekontuak, segurtasun planak, eta dekretuan Alarde Fundazioa osatzen, edo espainolez, Fundación en Formación. Jaurlaritzaren Fundazioen erregistroran galdetu dugu, eta ez dela existitzen esan digute. Mentxe dago. Berdina egin dugu Nafarroako Fundazioen erregistroan, eta berdina esan digute, Nafarroako Fundazioen erregistroan dauden datuen arabera, ez dago inskribatuta Alarde Fundazio Hondarribia, izan duen fundaziorik, hemen daude bi txostenak. Orduan, ezakit, 25 urte hauetan egindakoa legezkoa den edo ez, erabakitzen ari dira, dirudienez, Bilboko auzitegi batean. Beraz, bi galderak. Zeinen esku utzi du Hondarribiko udalako 25 urte hauetan bere ondare nagusietako bat, zergatik utzi du jaia esku pribatuetan, eta hau alda, etorkizunean udalak antolatu behar duen elkarrizketa mahai batera eraman beharreko jarrera. Hondarribiko Bilduk ez du gatazka zaharretan blokeatzeko inolako asmorik, beraz, hau zerbaiten bukaera baino, jai berri batian hasiera izan behar du, eta horretarako lana egiten jarraituko dugu. Mila esker.